Kaixo, unai naiz, Herneniko monitore bat. Kaixo, entzun naiz. Eta gaurko hiru erronkak ondorengoak dira. Ikuste duzuen moduan, lehenengo erronka egiteko peluxea behar ditugu. Gu bakoitzak lau hartu ditugu. Lehenengo erronka ondorengoan datza. Lurran entzanda jarriko gera, eta lasterketa bat egingo dugu peluxea burura nor lehenago eraman. Hortaz, entzanda jarriko gera. Eta, iru, bi, bat, hasi! Ospein dit! Bat! Bi! Iru! Lau! Venga, eso! El mundo! Iru, venga, azkenekoa! Venga, etzanda! Etzanda! Venga, azkena! Lau! Oso ondo! Tarri! Animo eta mugitu etxean! Animo eta mugitu etxean! Porque tu achas